Maiatzaren 28ko udal hauteskundeek utzitako emaitzen bigarren zatia ikusi zen larun batean, Hego Euskal Herriko 528 udaletan, hoiek osatu eta alkateak aukeratzeko bilkuretan. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, PP sartu da jokoan. Popularrek oso esangura txikia izan dute azken urteetan Hego Euskal Herriko tokiko mapan, baina joan den maiatzeko hauteskunden ondoren, Peperen botoek EAJari eman diote aginte makila Durangon, Kuartangon, Bernedon eta Zigoitian eta PSri Gasteizen. 5 udalerrietan EH Bildu zen lehen indarra eta guztietan Peperen botoak beharrezkoak ziren indar subiranistak agindu ez ezan. Nafarroan berriz ez da azken orduko ezustekorik gertatu. Iragarria zegoen bezala, UPNeko Kristina Ibarrola izango da Iruñeko alkate datorren legealdian, PSnek EH Bilduri ezarritako betoaren ondorioz. Maiatzaren 28ko hauteskundeek sozialisten esku utzi zuten alkatetza, alde batera edo bestera lerratzeko giltza eta aukera baliatu dute boto zurien bidez aginte makila eskuinaren esku uzteko. Gauzak horrela, Arnaldo Otegi udalen osaketaren balorazioa egin du. Argi gelditu da, Euskal Herria Bilduk irabazi zituela hauteskunde hauek botoetan eta Euskal Herria Bildu dela Hego Euskal Herrian lehen indar municipalista. Garbi dago ziklo politiko berri baten inguruan berretsi egin dela, nolabait ere badagala tendentzia sozial eta herritar bat Hego Euskal Herrian. Ikusiko dugu tendentzia hau konsolidatzen den edo ez, datozen zita elektoraletan, baina konbentzituta gaude askotan esan dugun bezala eta urtea daramagu esaten Euskal Herritarrek Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian, Euskal Herria Bilduk defenditzen dituen balore, konpromiso, proiektu, proposamen eta printzipioekin gero eta gehiago bat egiten duela. Gabon, datuei erreparatuta EH Bildu da hasi berri den legealdian aginte makila gehien dituen indarra guztira 156. Modu horretan, hauteskundeetan EAJak izandako atzeraldia nabaritu da alkatetzan ere, 92 izango dituzte jeltzalek 2019an baino 18 gutxiago. Behin udalak eta Nafarroako parlamentua osatuta, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan batzar nagusiak eratzea izango da hurrengo pausua. Lehen Arabakoa izan da, horretarako beharrezkoa den batzarkide kopurua akreditatu baita jada eta gaur egin dute eratze saioa. Bizkaian berriz, ekainaren 22an ostegunarekin osatuko dira batzar nagusiak eta Ana Otadui jeltzaleak jarraituko du bertan presidente izaten. Gipuzkoaren kasuan, oraindik ez dago datarik hurrengo legegintzaldia abiatzeko. Maiatzaren 28ko hauteskundeetan hautatutako batzarkideek oraindik ez bai dute akreditazioa jaso. Eta Bizkaian EAJak, EH Bilduk eta PSek tokian lortutako nagusitasunak eta EAJaren eta PSren arteko itunak garbi utzi dituzte gauzak zenbait udalerrietan. Bilbon, 3. altxatu du aginte makila Juan Maria Aburto jeltzaleak, PSek Portugaleteko alkatetzari eutsi dio eta EH Bildu nagusi izan da Galdakaon, Lekeition, Sopelan eta beste zenbait herritan, batzuetan Elkarrekin Podemosen edo tokian tokiko plataformen babesari esker. Udal osaketei begira, Durango izan da esangura politikorik handiena izan duen plaza. Aparte, ez ustekoak espero ziren Gernika-Lumoko udalaren osaketan eta hala gertatu da Aiara-Durreta. Eratu dira Bizkaiko udalak EAJak nagusitasuna du oraindik orain. Izan ere, aginte makila du 51 udalerritan, EH Bilduk 51etan, herri plataformek 12 eta PSek 4. Jeltzaleek Bizkaiko hiriburuan agintzen jarraitzen dute, bozken gehiengoa lortu ondoren, hori bai, 2 zinegotzi galdu zituzten. Eta EAJak galera handiak ere izan ditu EH Bilduren aurrean. Izan ere, koalizioak jeltzalei Alonsotegi, Plentzia, Lekeitio, Sopela eta Bermeo kendu baitiete. Eta azken horretan orain argitu beharra dago nork hartuko duen aginte makila. Izan ere koalizioak eta herri plataformak akordioa lortu zuten eta akordio horri esker Asier Larrauri EH Bilduko ordezkaria izendatu zuten alkate, baina aginte makila hartu eta ordu gutzira bere dimisioa aurkeztu zuen, autoistripua izan eta baimendutako alkohol tasa gainditu oste.
20. Batzar Nazionala egin zuen Etxeratek atzo, Iurretako Montoste elkartean. Euskal presoen sakabanaketa eta urruntzea amaitutzat eman osteko lehena izan da, eta beren ehunka senide eta lagun elkartu dira eguerdian. 21 urte beteko ditu Etxeratek, datorren urrian garai berri bat da egungoa espetxe politikei dagokienean eta errealitate berriak arekin dakartzan beharretara nola egokitu eta erantzun hausnartu dute. Sakabanaketa eta urruntze politikak amaituta ere, aurrerantzean lanean jarraituko dute Etxeraten presoen senidei babesa emateko. Eta lan arlora salto, LAF osalanen parte hartzen hasiko dela, ekainaren 29 aurrera jakitera eman du sindikatuak, zehazki Jaurlaritzaren politikaren gabeziak agerian utzi eta langileen osasunaren aldeko neurri zehatzak aldarrikatzeko. Erabakiaren berri emateko goizean sindikatu abertzaleak agerraldia egin du. Aiara Durreta. Osalanen parte hartzen hasiko da LAF sindikatua ekainaren 29 aurrera. Eta erabaki horren berri emateko gaurkoan prentsaurrekoa egin du LABek Bilbon duen egoitzan. Izan ere, Eusko Jaurlaritzaren politikaren gabeziak agerian utzi eta langileen osasunen aldeko neurri zehatzak aldarrikatzeko hartu du erabaki hori sindikatuak. Osalanen parte hartzearen erabakia biltzar nagusietan hartutako bi helburu nagusiei jarraitzen die, batetik kontrabotere ikuspegi batetik langileak antolatuta eta kapitalari eremu guztiak lehiatzea, eta bestetik langileen osasunaren aldeko borroka indartzea. Momentua da, lan osasunaren defentsan eta bereziki prebentzio neurriak hartzearen aldeko presio dinamika aktibatu beharra dago, aktibatzen hasi gara, eta presio dinamika horrek integrala izan behar du, alde batetik lantokietan, kalean ere bai, eta baita ere esparru instituzionalean. Baita ere osalanen eta Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuan ere, presio hori areagotu beharra dago, exigitzeko langileon bizitzak babestuko dituzten neurriak har daitezen eta langileok gure bizitzak eta gure osasuna lantokian utz ez dezagun. Ipar Euskal Herrian hainbat jabe konpentsazio araua urratzen ari direla salatu du Aldak. Biarritzen turismorako alokairura bideratutako etxebizitza batean sartu dira okupazio mugagabea abiatuz. Jabe batek epe laburreko alokatzea nahi barin badu urte osoan, apartamendu batekin adibidez, horren egiteko baimena aukaiteko, bestalde, herri berdinean, errimu berdina duen etxe bizitza bat sortu behar du, etxe bizitza izaiteko transformatuz, etxe bizitza ez den lokal bat, adibidez burego batzu. Eta hori, martxoaren lehena geroztik aplikatzen da alde batetik sozietate guziai, SARL eta SI guziai, hemengo kasuan bezala. Eta badakigu gaur egun, 100 sozietate ari direla arau horren urratzen tentsio gunean diren errietan, eta hau ez dela kasu bakartu bat, eta horretarazi nahi dugu ere, konpentsazioaren urratzea larria dela, eta 50.000 euro arte den isuna irriskatzen duela jabeak. Eta Gasteizko txosnek 2023ko jaietarako abesti ofiziala aurkeztu dute. Traki mazin, ajeak gogor, jotzen da bil. Azkenak atxera, no hay manera. Parrandak irabazi dit, erruduna beti da bera. Nintzen atera behar, baina karpan sartu zara. Ta trago batzuen ostean, liatzen hasi gara. Ai ama, zen gozoa, dessentsazio hau. Betirako izortu dugu herri berri bat bidean izan.
Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Politikari dagokionez, larunbateko saioarekin bueltan, EAJaren eta PSren arteko aliantza tradizionalak ezin izan du aurreko agintaldian adina udalerrietan eskuratu alkatetza. Aipatu legez, jeltzalek eta sozialistek PPren babesa behar izan dute zenbait aginte makila haien esku geratzeko hasteko. Gasteizkoa Nafarroan, EH Bilduren gorakada nabaritu da, Iruñea KPNren esku jarraituko duen arren. Koalizio abertzaleak lortu du zinegotzi gehiengo aldean eta gorakada horrek zenbait udalerri handitako aginte makilak eman dizkio EH Bilduri. Gasteizen EH Bildu izan zen garailen maiatzeko hauteskundetan, botoetan zein eserlekuetan, baina Rocio Bitero zerrendaburuari bidea itxi diote jeltzalek eta Alderdi Popularrekoek eta hautagai sozialistari eman diote aginte makila. Hala, Maider Etxebarriak gidatuko du Gasteizko udala hurrengo 4 urteetan. Maider Etxebarria Gasteizko alkatea izendatu dute. Gasteizen aginduko duen lehenengo emakumea da hain zuzen ere. Guztira 18 boto lortu zituen, EAJaren eta PPren botoak. Izan ere, PP alderdiaren sostengua ezinbestekoa izan zen gehiengoa lortzeko. EH Bilduk berriz 9 boto lortu zituen, Elkarrekin Podemosek euren 2 botoak eskaini zizkion. Gauzak horrela, PSek eta EAJak akordioa sinatu dute, legealdi honetan PPren sostengua oso beharrezkoa izango da, baina alderditik azpimarratu dute ez dela hain erraza izango. Berretsi egin nahi dizuet egonkortasuna, hurbiltasuna eta akordio nahia eskaintzeko asmo sendoa. Dar estabilidad, de dar seguridad y de dar certidumbre a las instituciones vascas y en concreto al Ayuntamiento de Vitoria. Hoy hemos tenido un papel clave, pero lo vamos a tener todavía más allá, más importante a partir de mañana, precisamente para dotar de estabilidad a Vitoria-Gasteiz. Gu, maitasunagatik sartu ginen politikan. Herri honekiko maitasunagatik. Y por eso seguimos aquí. Alderdi sozialistaren erabakia ulertezina da eta etxigarria da, eta herritar asko eta asko zapuztu ditu. Bestalde, Arabako udalerriei dagokienez, EH Bilduk eta Omiak Laudioko udal gobernua osatu dute, eta Aintzane Gaztaka izango da alkatea. Orain arte, Ander Añibarrok jeltzalea izan da. EH Bilduk ere aginduko du Aiaran, Zuian, Azparrenan, Legution, Agurainen eta Oionen. EAJak berriz Zigoitian, Kuartangon, Amurrion, Guardian eta Argantzunen aginduko du. Azkenik PPek Bastidan eta Trebinun lortu du alkatetza eta Iruña, Okan eta Zambranan PSek. Eta Bizkaian EAJak nagusitasuna du oraindik orain. Aginte makila baitu 51 udalerrietan, EH Bilduk aldiz 51 udaletan. Edonola ere EAJak galera handiak izan ditu EH Bilduren aurrean. Jentzalei kendu diete Alonsotegi, Bermeo, Lekeitio, Plentzia eta Sopela. Hala ere, gaur jakin izan dugu, Bermeoko alkateak dimisioa aurkeztu du autoistripu baten ostean gehiegizko alkohol tasa eman eta gero. Xabier Ortuzar izango da lehendakari ordea. Udalbatza berria osatzeko
Eratu dira Bizkaiko udalak, EAJak nagusitasuna du oraindik orain, eta aginte makila izango du 51 udalerritan, EH Bilduk 51etan, herri plataformek berriz 12 udaletan, eta PSEek aldiz 4. Hala ere, alderdi abertzalen arteko aldea txikitzen doa. EAJak bozka gehien edukiarren alderdi subiranistak ordezkariak handitu ditu. Izan ere, naiz eta nagusitasuna mantendu, EAJak galera handiak ere izan ditu EH Bilduren aurrean. Jeltzaleei kendu diete Alonsotegi, Bermeo, Lekeitio, Plentzia eta Sopela. Hori bai, EAJaren eta PSren arteko itunak garbi utzi dituzte gauzak zeinbait udalerritan. Bilbon adibidez, Juan Maria Burto alkate izendatu dute 3. PSek Portugaleteko alkatetzari eutzi dio, izan ere Mikel Torresek gehiengo osoa lortu zuen maiatzaren 28ko hauteskundetan. Bestalde EH Bildu nagusi da Galdakaon, Lekeition, Sopelan eta beste zenbait herritan, eta batzuetan Elkarrekin Podemos edo tokian tokiko plataformen babesari esker, baina beste zenbait herritan egoera ez da argitu azkenera arte. Durango izan da esangura politikorik handiena duen plaza. EH Bildu izan zen garaile, 9 zinegotzi lortuta aurrekoan baino 2 gehiago. Baina EH Bilduk eta Herriaren Eskubideak plataformak osatutako blokea eta EAJaren eta PSren artekoa berdinduta daude. 10 zinegotzirekin eta PPren zinegotziak izan du giltza. Hala Mireia Elkoreibide jeltzailea agindu alkate. Gernika Lumon EH Bildu izan zen garaile, baina Jose Maria Gorroñok aginte makila du Gorroño buru den guztientzako herri plataformak jeltzaleekin akordioa lortu ostean. Eta Bermeon koalizioak eta herri plataformak akordioa lortu zuten Asier Larrauri alkate izateko. Baina aginte makila hartu eta ordu gutxira, Larraurik dimisio aurkeztu zuen autoistripo izan eta baimendutako alkohol tasa gainditu ondoren. Aldaketa ugari egongo dira Gipuzkoako udal gobernuen mapan EH Bilduren gorakadaren ondorioz. Dena den, egindako itun orokorrak bide mandie EAJari eta PSeri zenbait udalerrietako agintea eskuratzeko, kasurako Donostiakoa. Eneko Goiak berriro hartu du aginte makila. Aginte makilen lekuko hartuta ekin diote agintaldi berriari. 4 urte aurretik erronka askorekin. Gipuzkoari dagokionez aldaketa asko egon dire estreinatu berri dituzten udal gobernuetan. EH Bilduk gorakada nabarmena izan zuen hauteskundeetan eta horri jarraiki iritsi dira negoziaketa prozesuak. Jeltzaleek eta sozialistek agintea eskuratzeko orain arteko akordioari eutsi diote zenbait kasutan, Donostia dugu adibide. Eneko Goia izango da beste 4 urtez alkate, 2015etik egiten ari diren jardunari segida emanez. Zarautz, Beasain eta Elgoibar bezalako udalerri garrantzitsuetan ere agintea mantenduko dute jeltzaleek. Hondarribian ostera Abotxanitz plataformarentzako da aginte makila. Azken hamarkadan EAJ egonda agintean, baina tradizio hori hautsi eta EH Bilduren babesarekin Abotxanitzek aurre hartu die jeltzaleei. Deban berriz bestelako gertatu da. Subiranistena zen udal gobernua EAJarena da orain Deba Elkarrekin Podemosera lotutako plataformaren babesarekin. Erabaki hori dela eta Elkarrekin Podemosek hautsi egin du plataforma horrekin zuen harremana. Esanguratsua izan da Debako kasua, Elkarrekin Podemosek EH Bilduren alde egin baitu lurraldeko herri askotan. Esate baterako Arrasaten, Errenterian, Ordizian, Andoainan eta Pasaian. Era berean Tolosan aginte makila koalizio abertzaleak lortu du, hauteskundeetan EAJari gaiendu ostean. Azpeitian ere agintari hautsiko dio. Sozialistei dagokienez esan bezala Andoainan eta Pasaian udal gobernua galdu dute tradizioa hautsiz, baina PSek Iruni, Eibarri, Lasarte Horiari eta Zumarragari ere utziko die, EAJaren babesari esker. Eta Nafarroan PSNek aginte makilaren jabea erabakitzeko giltza izan duenetan eskuinerantz biratu du, Egizibarren, Barainainen eta Lizarran. Kasu, tutera gehitu 0 udalerri handienak eskuratuko ditu aldiz, sozialisten giltzarik izan ez denetan, UPNren alternatiba diren udalak osatzea posible dela ikusia ahal izan da. Iruñeko udalean, PSNek eman dio alkatetza eskuin muturreko Kristina Ibarrolari, bere botoak zurian emanez. Izan ere, 3. bideari ezezko biribila eman zion EH Bilduko militantziak udal osaketa aitzinetik egindako batzarrean.
Aho batez onartu zuen Joseba Siron alkategai moduan aurkeztea eta hartara bertz hautagairik ez babestea. Beraz, Koldo Martinez ere ordezko aulkira joan da. Iruñeko udalean UPN beraz irabazle. Tuteran, Herriberako hiriburuan UPN alderdiko Alejandro Tokero alkate berriz ere. Lizarran, UPNeko Marta Ruiz de Aldak lortu du aginte makila. Barainainen, UPNeko Maria Lekunberri irabazle. Eguesibarren, UPNeko Xurine Peñas alkate. Tafaia izan da, Nafar herri handietan EH Bilduk irabazi duen alkatetza bakarra. Nafarroko udal eraketak ere bi txikeriak ekarri ditu berekin. Adibidez, Garesen EH Bildu heldu da garaile UPNeko bi lagunen botoari esker. Orain dimititu beharko dute, por cierto. Etxarri Aranatzen UPNren zinegotzi bakarrak erridikuloa egin zuen kargua zinegiterako orduan, bere zakutik Espainiar ikurrina ateratzerakoan. EH Bilduko 11 zinegotzien aintzinean. San Adrianen, Peperen eta Voxen bi zinegotzien sostengua izan du UPNek. Eskuinaren erreinua heldu da 4 urterako Nafarroako udal aunitzetan. Eta Nafarroatik mugitu gabe Unai Ualde izango da parlamentuko presidentea, Geroa Baik, PSNek, EH Bilduk eta zurekin Nafarroak bozkatu dute Geroa Baiko hautagaiaren alde. Nafarroako parlamentuaren osaketan etzen ezustekorik izan eta Ualdek kargua berretsi zuen. Mahaia anitza izan da berriz, gehiengo aurrerako arrastoekin. Udalak eratu bezperan eratu dira legebiltzarreko mahaiak Nafarroan. 2019an alderantziz izan zen. Gogoratu dezagun PSNren eta Geroa Bairen arteko negoziazioetan tirabirak izan ondoren, heldu dela parlamentuaren eraketa bilkura. Bi alderrietako tentsioa agerikoa izan da, baina edonola ere, esperotako emaitza jaso da. PSNren, EH Bilduren eta zurekin Nafarroaren aldeko botoekin, Geroa Bairen Unai Ualde heldu da berriz presidente. Gainontzeko 4 postuak ere ezustekorik gabe banatu dira. PSNren Ainhoa Unzu izanen da presidente ordea eta UPNren Juan Luis Sánchez de Muniain bigarren presidente ordea. Lehendabiziko idazkaritza UPNren Yolanda Bañezek eskuratu du eta bigarren aldiz EH Bilduren Mikel Zabaletak. Finitzeko aipatzekoa ere, Vox eta zurekin Nafarroa maitikat gelditu direla. EH Bilduren alde bozkatu zuten UPNren bi zinegotzik dimisioa aurkeztu dute Garesen. EH Bilduk gehiengo absolutuarekin lortu zuen Garesko alkatetzala ere, UPNeko 3 zinegotzik EH Bilduren aldeko botoa eman zuten. Horren ondorioz, Yolanda Tejero eta Carmen Soto zinegotziek dimisioa eman dute. Uztailaren 23ko bozak udal eta foru hauteskundeen bigarren itzulia izango dira EH Bildurentzat. EH Bilduk 155 alkatetza lortu ditu duela 4 urte baino 21 gehiago eta 1402 zinegotzi Ego Euskal Herrian herrialdeko lehen indar politikoa izanik. Benetako aukera bat ikusten du Otegik koalizioak Espainiako gortetarako hauteskundeak irabaz ditzan.
municipalen eta foralen bigarren itzulia egiten dugu, eta hori ikusiko dugu ea posible den berriz ere aldaketa zikloaren bigarren urratsa egitea. Eta horrek gure ustez eskatuko luke berriz ere emaitza elektoraletan hori agerian ustea. Posible da. Uste dugu oso posible dela. Eta beraz, berriro ere, bigarren aldiz, hilabete batzuetan, irabazi nahi ditugun hauteskunde batzuen aurrean gaude. Si gana el PP con Vox, votar otras opciones es muy poco práctico, ¿no? Y si gana Sánchez va a tener que contar con nosotros. Así que el voto útil, yo creo que para un vasco, una vasca, para un vizcaíno y una vizcaína, el voto más útil que hay es el del PNV, ¿no? Orain, PPrekin eta Voxekin akordioak egin dituzten hoiek, eta ez da bakarrik Euskal Herri Jeltzalea. Euskal Herri Jeltzalea, PSE eta PSNek esango digute eskuin muturra gelditu behar dela. Zer argudiategi politikoarekin? Zer argudiategi politikoarekin? Hau da, baliagarriak dira EH Bildu desplazatzeko instituzioetatik, eta horren oso gaiztoak izango dira, 15 egun barru. Eta lan arloarekin jarraiki, Gasteizko Mitxelinek lan hitzarmen berria izango du datozen 4 urteetarako, hango langileek zuzendaritzaren proposamenaren aurka bozkatu duten arren. Multinazionalak Espainian dituen plantetan izandako emaitzek baldintzatu dute bozketa. Mitxelinek beste planta bat du Euskal Herrian, Lasarte Horiakoa, eta horko langileak negoziazio eta erreferendum horretatik kanpo geratu dira batzorde propioa dutelako. Han ere, negoziatzen ari dira hitzarmen berria eta protestak hasi dituzte. Langileen 189 parte hartu zuen erreferendumean. Gasteizko lantegiak ez zuen babestu enpresak egindako azken proposamena. Lan hitzarmenaren aurkako 2006 boto jaso ziren eta 1083 aldeko boto. Hala ere, gainerako lantegietan emaitza bestelakoa izan zen. Almeria, Valladolid eta Aranda de Duero udalerrietako lantegiek proposamena babestu zuten. Hau da, erreferenduma estatuko lantegietarako batera zenbatu zen. Gauzak horrela hitzarmen proposamenaren aldeko baiezko boto aldeztuarekin gailendu da. Beraz, konpainiak baieztatu duenez Mitxelineko zuzendaritzak eta sindikatuek multinazionalaren 2023-2026 hitzarmena sinatu dute Almeria, Aranda de Duero, Valladolid eta Gasteizko lantegietarako. Enpresako zuzendaritzak adierazi du ekitaldi honekin amaitutzat ematen dela 2023-2026 aldirako hitzarmen kolektiboaren negoziazio prozesua. Eta Bilboko alde zaharrean saltzaile ibiltari gazte batzuei materiala errekisatu izanak, herritar askoren elkartasun erreakzioa eragin du eta udaltzaingoaren jardunaren lekuko izan dira. Astelehen honetan, arratsaldeko 6:30 manteroen aldeko elkarretaratzea deitu dute. Josu Aztiria Orai NLP teknologiak laguneko koordinatzaileak elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Aztiriak azaldu du Orai adimen artifizialean jauzi handia egiteko elujarren apustu estrategikoa dela eta dio oso pozik daudela urte honetan lortutakoarekin. Adimen artifizialaz asko hitz egiten da, ezta? Adimen artifizialak esparru desberdinak ditu, bat da irudiaren tratamenduarekin lotutako guztia, biometrika eta alor guzti hori. Gero beste bat badago gehiago robotikarekin eta arrazonamendu automatikoarekin lotutako, eta hirugarren esparru bada hizkuntzaren prozesamendu automatikoa. Orain arte gutxiago hitz egiten zen, baina gaur egun adimen artifizialeko esparrurik garrantzitsuena dela esango genuke, eta bere helburua da hizkuntza ulertu, makinak hizkuntza ulertu eta sortzea. Adimen artifiziala baldin bada, gizakiok ditugun gaitasun kognitiboiek simulatzeko, emulatzeko disiplina teknologikoa,
gure gaitasun kognitibo garrantzitsuena zein da hizkuntzaren ulermena eta sorkuntza, ez? Horregatik esaten da hizkuntzaren prozesamendu automatiko adimen artifizialaren muinean dagoela eta hori egiten du oraik hizkuntzaren prozesamendu automatikoan ikerketa eta garapena eta soluzio teknologikoak eskaini enpresa eta erakundei. Hain urte bete martxan jarri genuen orai NLP teknologiak, Eluiar Fundazioaren apostu estrategiko bat izan zen, adimen artifizialaren esparruan jauzi handi bat egiteko. Eta 3 helburu genitun, agente teknologiko garrantzitsua bilakatzea hizkuntzaren prozesamendu automatikoan, adimen artifizialaren esparru garrantzitsu horretan. Teknologia hori gero merkatura modu azkarragoan eramatea eta gainera eraikitzen edo fabrikatzen genuen teknologia modu sozial baten, ikuspegi etikoekin garatzea eta lehenengo urte honetan esan dezakegu helburu horiek edo behintzat hasieran jarri genituenak bete ditugula eta ospatzeko moduan gaude bai. Etorkizunera begira, Aztiriak azpimarratu du erronka dela baliabide gutxiagorekin eta konputazio ahalmen gutxiagorekin etikoki kalitate handiko teknologia garatzea. Bide horretan, garrantzitsutzat jo du administrazioaren rola eta azpimarratu du euskararen eszenatokiak balio lezakela euskararentzat, baina baita hizkuntza txikiagorentzat ere. Gu adi gaude, baina ia da 3. olatu hau nola GPT-rena eta ChatGPT-ren atzen duen hizkuntza eredu neuronalena oso olatu handia dela. Azkenean, sistema hauek testu korpus izugarriekin lan egiten dute, konputazio ahalmen izugarri batekin. Eta orain arteko artearen egoera, batez ere hizkuntzaren sormenean, hizkuntzaren sorkuntzan, laburpen automatikoan, edo galdera bat egin eta erantzuteko ahalmen horretan, hizkuntza sortzeko gaitasun horietan sekulako jauzia egin du. Orain arte, itzulpen automatikoan edo ulermenean, orain arteko sistemekin eta arkitekturekin emaitza oso onak zeuden, baina hizkuntzaren sorkuntzan ez hainbeste, eta sistema hauek hori eraldatu dute. Orduan zein da gure erronka? Gure erronka izan behar du baliabide gutxiagorekin eta konputazio ahalmen gutxiagorekin eta gainera ikuspegi etiko bat txertatuz, nola lortzen dugun kalitate handiko teknologia garatzea. Eta zabatzuk behintzat gure teknologiak hobe egin ditzan GPT-aren ahalmenak baino. Hori da momentu honetan daukagun erronka handienetako bat esango nuke. Adierazi du beren erronka dela hizkuntza eredu neuronalaren munduan ongi kokatzea eta beren ezagutza propioa garatzea. Horretarako, hainbat proiektu dituzte eskuartean alde batetik, proiektu ikerketa handi bat lideratzen ari dira Teknalia zentroarekin, konputazio ahalmen txikiagoarekin eta entrenamendu datu gutxiagorekin ere. Gaur egun hizkuntza bat ez badago ingurune digitalean eta ahalmen artifizialean galduta dago. Momentu honetan beste ez da bakarrik teknologiaren esparrua, beste alorretan ere osasuntsu egon behar du, baina gaur egun badakigu teknologiaren esparruan eta adimen artifizialean ez bazaude zure hizkuntzaren etorkizunak ez daukala etorkizunik. Hori alde batetik, orduan hor esfortzu handi bat egin behar da, baina guk beti aldarrikatzen dugu baita ere adimen artifizialak euskararen garapenean izan ditzaken potentzialitateen inguruan. Bat esan dut, bide irakusle izan daitekela, baina bestetik euskararen presentzia nolabait nagusia izateko ez dago arazorik eszenatoki eremu batzuetan. Zure ondokoak euskara ez jakinez arren zu ulertzeko gai izango delako transkripzio sistema eta itzulpen sistemekin. Nik uste beste aukera asko irekitzen zaizkigula, edo udal administrazioan edo enpresetan adimen artifiziala euskara planetan modu intensibo batean txertatuz bestelako eraldaketak eta bestelako eskuartzeak martxan jarri daitezke, edo beste adibide bat jartzearen hizketaren sintesia euskeraz sortzeko
modu kalitate handian gaitasuna balin badaukagu, zergatik ez ditugu ikusentzunezko pila bat bikoizten. Egia da, hemen badagola debatea, bikoizlarien kontua eta bar, baina ez ditugu bikoizten, gaur egun ez ditugu bikoizten. Orduan, gai izan gaitezke olako ikusentzunezkoen esparruan badukiak kasuz gehiago izaten euskeraz, olako teknologiekin. Orduan, nik uste dut, hitzein behar dela aukerez modu gehiagotan hitzein behar dela. Eta abiadura handiko trenari helduko diogu orain, izan ere Lakuntzatik Ezkiora joan daitekeen korridorea egiteko zundaketa lanekin hasita daude dagoeneko. Nafarro aldetik Aralarren zundaketa geologikoak egitean maiatzean hasi ziren eta ekaina hasieran Goierrin hasi ziren Ataungo lurretan hain zuzen ere. Bigarren aukera bat ere bada mahai gainean, Iruñetik Gasteizera joango litzatekeena, eta Arkaitz Losarko sakanako trenaren aldeko plataformako kideak esan digu, zati horretan ere zundaketa lanak egin nahiean dabiltzatela. Espainiako gobernuak bi aukera ditu Nafarroko HT eta Euskal Herrikoa lotzerako orduan. Altsasu Gasteiz aukerak azpiegitura bikoiztea eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke sakana bitan zatituz. Ezkioko aukerari dagokionez alternatiba honek bere gaindakar askoz laburragoa dela, baina bi aukeren artean garestiena da. Aurrekontua 2.000 milioi eurokoa litzateke. Gainera zailtasun tekniko handiagoak ditu AHT-ak Aralarko mendigunari aurre egin beharko bailioke. Plana 21 kilometroko tunerekin zulatza da, gutxi gora bera Lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Bada Nafarro aldetik Aralarren zundaketa geologikoak egiten maiatzan hasi ziren, eta ekain hasieran Goierrin hasi ziren, Ataungo lurretan. Ataungo udalak zundaketak egiten hasi izena sorpresa hartu du. Zulaketak egiteko informazioa jasoa zuten udaletxean, baina informazio gehiago eskatu eta kokaleku aldatu zuten, partikular baten lurretan kokatuz. Udalak horren berri izan orduko bertara joan eta zundaketa gerarazi zituen, baina dagoeneko 6 metroko sakonerako zuloa eta materiaren erauzketa egina zeukaten. Udal baimena beharrezkoa da horretarako, eta ez zutenez bertan bera utzi dituzte zundaketa lanak momentuz. Testuinguru honetan egiten ari diren makroproiektuaren aurka mobilizatu ziren iraganilean Ataunen. Bien bitartean Inigo Urkullu lehendakariak Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuari eskatu dio Atlantikoko makroeskualdea lehenesteko. Lehentasunezkotza jotzeko arrazoietako bada Hego Euskal Herriaren eta Europa iparraldearen arteko trenbide eta energia konexioetan indar egitea. Frantziak Euskal Herrikoaren iparraldeko lotura 2052 atzeratu duen honetan. Lotura ezkion egitearen alternatiba. Jaurlaritzak eskatutako txosten geologiko batek agerian utzi du zein egoera kaskarrean dagoen Zaldibarko zabortegiaren orubea. Geologia eta teknologia larrea SM enpresak egin du txosten hori eta udaberrian ohartarazi du zabortegia ez dagoela batere egonkor. Zaldibarko zabortegiaren jabea zen Berter Recycling enpresako arduradunak Durangoko epaitegian deklaratzekoak ziren iragan ostegunean, ingurumenaren kontrako delituak aztertzen dituen auzian. Baina bertan behera gelditu dira deklarazioak hirugarrenez, momentuz ez dakigu zer dela eta. 2020an gertatutako luiziak bi auzi ireki zituen. Bata ordea 2021ean itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarren auzia ingurumenaren aurkako delitoagatik irekitakoa berriz Durangoko auzitegiaren eskutan dago. Auzibide honek Jaurlaritzako zenbait teknikariren ardurak ikertuko ditu, Berter Recyclingeko jabeen ardurez gain. Testuinguru honetan Jaurlaritzaren eskutik Sprilurrek eskatuta zabortegiren lurzoruaren egoera aztertu zuten, eta hark ondorioztatu du lurraren egoera geologiko konplexuak arazoak dakartzala lurzoruen egonkortasunari dagokionez. Horren aurrean Mikel Otero EH Bilduren legebiltzarkideak azpimarratu du premiaz inork bere gain hartzen ez duen esku hartza behar duela zabortegiak. Ikerketa profesional batek esaten duenaren arabera, segurtasun faktorea, oraintxe bertan, Zaldibar erori zenean, baino kaskarragoa dela, lurra oso abiadura handian mugitzen ari dela, arrakalak daudela, arrakala horietatik ura barrenera joaten dela, beraz, jarri zituzten geruzak ez direlari efektiboak izaten,
eta arrisku asko daudela. Egonkortasunaren inguruan, suteen inguruan, isurien inguruan, eta kontu larri asko daudela mai gainean. Horren aurrean azalpenak eskatu izkio Arantxa Tapia sailburuari. Alegia egoera honen aurrean zein pauso edota zer egingo duten galdetu diote subiranistek Jaurlaritzari. Bien bitartean Tapiak Euskadi Irratiari esan dio Zaldibarko zabortegiaren lurrak egonkortasun maila baxuenan daudela, baina egonkor. Gaur-gaurkoz dauden parametroekin eta azterketaren arabera egonkor dago. Maila bajuenean eta guk utzi genuena baino kerro, bai, baino egonkor. Gaineratu du Jaurlaritzak hasierako mantenu lanak egin zituela, baina hortik aurrera Berta Recycling enpresaren administratzaile konkurtsalari zegokiola horiekin jarraitzea, eta ez dituela egin. 3 errekiremendu egin dizkiela eta jarraipen zehatza egin diotela gaiari. Eta horren inguruan hitz egiteko Gaizka Zabarte daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo Gaizka? Arratsaldeon. Bueno, azken finean Zaldibarri buruz hitz egingo dugu oraingoan, izan ere txosten baten berri izan genuen pasaden astean, eta pasaden astean ere Arantxa Tapia sailburuak esan zuen Zaldibarko zabortegiaren lurrak egonkor daudela. Zein da argazkia? Argazkia, txostenak ematen digun argazkia oso txarra da, oso txarra. Eta kezkatzekoa. Zeren aipatzen ditu arrisku zerrenda bat ikaragarria. Egonkortasunari dagokionez, arriskurik maila altuenean dago, baita ere gazen isurketari dagokiona, edo suteak sortzeko arriskua. Orduan Tapiak esan zuen hori, baina horrek gogora ekartzen digu amildu eta berehala nola behin eta berriro esaten ziguten aire kalitatea ona zela eta gero ikusi genuen ikusitakoa. Txostena oso argia da, oso argia eta benetan kezkatzeko modukoa. Txostenak dioena da egonkortasunari dagokionez, mugitzen ari da, beharrokena baino askoz gehiago, bere egonkortasun maila amildu zen unean baino txarragoa dela. Eta, horrekin nik uste dut dana esan da dagoela. Pasaden ostegunean ere Berta Recycling enpresa Durangoko epaitegietan deklaratu behar zuen, baina bertan behera geratu zen saioa eta ez da lehenengo aldia hori gertatzen dela. Zein puntutan dago afera hori? Bai, azkenengo atzerapenari dagokionez, esan behar da, atzerapen hori fiskaltzak eskatu zuela, gure abokatuekin aurretik hitz egin da eta ados. Atzerapenak eta deklarazio hartzen arira, deigarriena da oraindik Eusko Jaurlaritzako inor ez dela pasatu, da hori errepikatzen dugu behin eta berriro. Zeren 3 urte, da ez dakizen bat hilabete joan dira, eta bakar bat ere ez da pasatu. Eta gure ustez, utzikeria horrek, hainbeste denporan Eusko Jaurlaritzako arduradunik pasatu ez izana bakar bat ere ez epaitegitik, azken batean egiten duena da bere ardura lausotu, ez da? Hori nolabait ez dakit, hori ikusita, ausentzia hori ikusita, subkonstientean instalatu daitekena da, haina larria ez da izango hauen ardura, ze beste guztiak ari dira desfilatzen hortik. Badaude 13 inputatu eta baina Eusko Jaurlaritza, ez bada pasatzen, hori da benetan larria, atzerapenei dagokionez. Bestaldetik, hau instruzio fasean dago oraindik, eta lusatu da abendura arte, eta bate daki, zenbat lusatu daitekeen. Ostiralean ere legebiltzarrean jorratu zen gaia, ez da? Eta Mikel Oterok Tapia Andreari erantzukizuna eskatu zion. Ez dakit zuek ze egingo duzuen hemendik aurrera? Zeintzuk izango dira emango dituzuen urrengo pausuak? Zaldibar argitu lehenengo unetik izan da herri plataforma bat, herritarren artean informazioa zabaldu eta mobilizazioa deitu duena langileak osasuna eta erantzukizuna lelopean. Beraz guk
hildo horretatik jarraitu dugu. Orain txosten honek argitara eman duena egonkortasunari eta benetako arriskui buruz egia esan, hain utzi gaitu ez dakit harrituta den hitza edo ikaratuta, denbora bat hartu dugu honetaz guztiaz hausnartzeko eta aldenik eta ondoen ezagutzeko gu ez gara adituak benetan egoera hori. Izan ere gaur bertan daukagu bilera bat ekologista martxan eta kartako beste eragile batzuekin hau guztia aztertzeko. Aurreratu daitekena konkrezio hori gabe da, lehen esan dudan hildotik, Zaldibar Argituk egingo duena da, orain arte bezala, herritarrei egoeraren informazioa zabaldu, eta hala badagokio mobilizazioak deitu. Eta erakundei, zer eskatzen diozu hemendik aurrera? Erakundei lehenengo unetik eskatu dieguna. Erantzukizuna har dezatela. Lotxagarria da, eta lotxagarria da, 3 urte eta ia erdian, denbora guztian lotxagarria dela, esaten ibiltzea etengabe, baina eska horretara derrigortzen gaituzte. Ikustea baino ez dago, ze jokabide daukaten erakundeek eta ze ardura faltar eta ze hurbiltasun gutxi herritarrekiko, egin duena izan denean Sprilurrek zehazki, baina, Eusko Jaurlaritzak azken batean, txosten bat eskatu, hortik etorri dago guztia gero, txosten bat eskatu ikusteko, ia zabortegiaren gainean industrialde bat, poligono bat egin zitekean. Horrek ere ematen du, ez dakit, jende honen maila, ez da, eta orduan, egia esan, beldurgarriak dira, ze guk etengabe ikusten duguna da, ez dutela hartu inolako erantzukizunik gertatutakoaz, eta aurrera begira jokatzen dutela inolako ardurarik gabe. Guk eskatzen duguna da, hor ardurak daude, hau guztia ez da enpresarien ardura bakarrik, hori zalantza guztietatik kanpo dago, haien ardura, baina haien zeregina ikuskatu behar zuten agintarien ardura ere hor dago. Eta horretan jarraituko dugu azkeneraino. Hortxe berriro ere zuen eskakizuna, gaizka hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker gurekin egoteagatik eta gertutik, jarraituko ditugu, ematen dituzuen pausuak, mila esker. Ez horregatik, hurrengora arte. Eta gai zaldatuta, Inigo Urkullu lehendakaria, Arantxa Tapia ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuarekin batera, Basque Volt Innovation Center zentro berriaren inaugurazioan izan dira. Zentro horretan, laborategi berriak jarri dira martxan eta bertan, belaunaldi berriko bateria gelaskak garatzen jarraituko da, 100% Europako teknologiarekin. Lehendakariak gure industria sektorearen dinamismoaren, berrikuntzaren eta lankidetzaren adibidetzat jo du proiektua. Proiektu estrategikoa da, eta horrela aitortzen dugu. Ez Euskadin bakarrik, Europa mailan ere, eta zergatik ez mundu mailan ere bai. Tokiko garapen teknologikoa, garapen industriala eta deskarbonizazioaren bidean Euskadik emango duen lehen mailako urratsa, hau da Basque Volt. Bertako teknologia eta industria garatzen badugu, gure menpekotasuna, gure dependentzia gutxitu eta herri helburuak lortuko ditugu. Garapen ekonomikoa, enplegu sorkuntza, ingurumenaren zaintza, gizartearen ongizatean aurrera pausuak ematea alegia. Hau da Basque Volt. Eta hilabete barru ekingo diote iraultza txikien akanpadari Izarran, uztailaren 19tik 23 bitarte. Herri mugimenduetatik eta herri mugimenduentzako antolatutako topaketa da eta 3. aldia izango da. Landa eremuari eta herriko txikitasunari garrantzia eman nahi diogu. Hiritik egitaragoak deszentralizatu eta beste era batean enfokatzeko aukera emanez. Iraultza txikien akanpadaren helburua Euskal Herrian ditugun herri mugimenduen eta borroken arteko saretze bat egitea da.
eta baita gure artean ezagutzera, ematea eta elkar indartzea ere. Itako 3. edizio hau ere, Euskal Herriko borroken eta herri mugimenduaren isla izango da. Horren bestez, helduleku berriengana jo nahi den honetan, Itako espazioa eztabaidarako baliatu nahi da. Era berean, ahotsan hitzen presentzia bermatzen saiatzea izan da gure helburuetako bat. Hitzaldiak, tailerrak, kontzertuak, jolasak, bazkalosteko tarte goxoak, auzolanak, konplizitateak eta beste hainbat izango dira akanpada honetako txinpartak. Eta feminismoaren, ekologismoaren, elikadura burujabetzaren eta antikapitalismoaren haize iraultzaileekin ausputuko ditugu besteak beste. Arantzadik 100 metro karratuko zona bat induzkatuko du Irulegiko aztarnategian. Arantzadi zientzia elkarteak Irulegiko eskuaren aurkikuntzaren berri eman zuenean, argi utzi zuen inguru horretan lanean jarraituko zutela. Bestalde, Pablo González kazetariak emaztearen eta seme zaharrenaren bisita jaso du espetxean. Dagoeneko 16 hilabete daramatza Polonian preso. Familiak salatu duenez, oraindik ez dutearen aurkako karguen berririk, ez da epaiketarako datarik ere. Gaurkoan, Oiana Godiriena Pablo Gonzálezen emaztearekin hitz egin dugu. Mimos nahiko baju topa dut. Berak, ez dugu lertzen zeitzen dugu ondino 16 hilabete nostinan, zeitzik ez dugu nintzen aurrera beran kasuek, entzuten dugu ganera zelan amengo kanpo harremanetarako ministroek esaten duen beran aurkako kargueko zela arrezi dizen, da berak ez dutuz ezautzen, berak ez dakizentu dizen, abogau epez, eta ikusten dugu beran burue babesgabe. Orduan animo aldetik apurba baju topa dut. Nez eta egun horretan posik egon semia ikusitxe, ama ikusitxe, inbeste denbora nostien, ni bai ikusi naben zelan, ja isolamenduek eta kaltea itzen zuen. Eta kiroletan larun batean Alavés taldea lehenengo mailara igo zen. Partida luzea izan zen oso eta gaur harrera egin diete hiriburuan jokalariei. Andra Maria Zuriaren plaza beteta dago eta bertan da Nerea Garzia lankidea. Andre Mari Zuriaren plaza jendez gainezka dago, jokalariak bertan izango dira Deportibo Alaveseko autobus berezia helduko da lasterona, eta, plaza ikusten duzuenez, gainezka dago, arratsaldeko 5:30 bete da, eta festa gaueko 9 arte izango da. Ondoren, jokalariek topa egingo dute zaleekin igoera ospatzeko. Deportivo Kementzua, gaztizazoa daukazu gauzurtik, zurekin topa egiteko, maitasuna berritzeko, Alavezen abaroan, Araba ez da biluzik. Pasu dira jaikitzeagatik, etzipena adore bihurtuz, txorian ez lokatza paldutik, munduko mugak apurutu. Beti egan gaztelur horrera, bandera besoan hartuta, historiaren horrietan, noble naiz gaitu mutan.
Etor beste urteko arrotasun garbia, alde eginak astu barik pizturik beren argia, eta itzea ipaparra eta markagailua domatu, alabez ontzia. Ekitaldi ugari antolatu dituzte Euskal Herriko hainbat txokotan Frantziako turraren atarian. Bingen Zupiria Kastelehen honetan aurkeztu ditu Frantziako turraren atarian Euskal Herrian antolatu diren jarduerak. Taldeen aurkezpen ofiziala ekainaren 29an egingo da Abando Ibarra etorbidean, Euskalduna Jauregiaren eta Guggenheim Bilbao Museoaren artean. Berez, ekipoen aurkezpen hori 6:30 hasi eta 8 bitartean izango da, baina bai aurretik 5 hasita. Eta bai ondoren, aurkezpen amaituta gaueko 10 arte, festagiroa izango da. Tartean, parte hartuko duten taldeen artean, aipatu nahi ditut, Hortz Muga, Demot Quartet, Oreka TX, Kukai edota Ento el Sarmiento. Hoiek zuzeneko emanaldiak egingo dituzte. Turra pasako den herrietan, 4-6 orduz, momentu jakin batzuetan, zailtasunak egongo dira, mugak egongo dira, mugikortasunerako eta joan etorriak lasai egiteko. Beraz, kontutan izan da 4-6 ordu horietaz hitz egiten ari garela, komeni da, eta merezi du, aldez aurretik pentsatzea ongi, larunbata hortan, edo igande horretan, edo astelehen horretan, bakoitza beziden tokian, ze mugimendu egin nahi ditugun eta nola antolatu ditzakegun. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Eireren amaitu baino lehen abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez, gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eu satarian dituzuela eskuragarri, ongi izan eta bihar arte. Esklabua, ordu txikitan, kateta mamuak, harima baten, korputzean, aztu zaizu zure azentzea, utxetik, astea, botea kontrolatzea. Seguro nago baina gero ez, iozka bate dio